Errepidean aurrera, Leartibai eskualdeko Arrantzale herrira iritsi gara, Lekeitiora. Adi Lekeitio, kilinkala eta antzareguna ekitaldi ospetsuekin batera, belaunaldiz belaunaldi gogoratuko duten jardunaldi bizia eskaintzera gatozeta. Hona hemen, erronka berri bati aurre egitera datozen lehiakideak. Haupa, gu Patri eta Maialen gara, Bilbokoak, irakasleak gara, eta leku berean egiten dugu lankideak, auzokideak, eta lagun minak. Bueno, eta gaur sukaldari izugarriak. El pack completo. Haupa, gu gara Izaro. Ta Julene. Tadeko gu 19 eta 18 urte. Arratitik gatoz, eta gazteak gara, bea kontuz. Puntxe badeko gu, Ba, benetan, boxea egiten dagoela, Kontuz. Prodigio batzuk gara. Ibili gara 15 urtetatik sukaldaritzako kurtsak egiten. Ganera baratxe bat dekogu. Eta sarie arratire dator. Arratiko txekorrak. Txikerrak, baina gogorrak. Haupa! Kaixo! Ni Ander naz. Ni Gorane. Durangotik gatoz, bixo. Bai. Lagune gara eta irakasle. Iranik. Alkarrega zein julan tabernetan. Enbiogune bada, sari zeruen Durangora. Irabazi beguleko, ezta? Haupa gu. Lehiakideak gastronomak, ongi etorri Lekitxora. Zemuz etorri zate, zemuz zabete? Ondo. Urduri? Ondo? Urduri? Neuri komenta hostie, kosinan eta ondo ibitzen dira zelat. Bai. Zerrin dugu, bai, kurtsoaren bat hortik jauzidez. Bai. Nik usiotaz gaztetxuek da gaztetxue dezenien olako programetara normalien badakizi sukaldatzen eta nola datozen orduen... Etorten die armak ergaute. Hori da, adi egomiko gara. Neskak, zeuen kasuen, Patri Maialen? Bai, batez ere Patri sukaldari osona da. Asko gustatzen zait sukaldatzea eta kurtzoren bat egin dut, baina, bueno, a ber, lasaitasunez. Gaur ikusiko dugu, ez dute zer esan nahi. Ba, esan daurien ez hobeto bizilik egotea, nik ezagot, ojo, Bai, honik eskuartean zeo zer dekori, Bai, etorri die jakinje. Lehiaketa badatoz jakinje sukaldatzen. Gube bai, baina, bueno, haukimi da kontuen. Jakin badakizue, mesarisak ditugula seguntzako. Bi, ondo portatzen baldin basari behintzat. Alde batetik, Michelin izarduneko jatetxe baten afaixa, eta beste alde batetik, 5 izarretako hotel baten egona deixa. Beraz, sari edarra. Eta azteko, Javik prestau dagoen platerra ikusi barik probiko zue. Beraz, jarri mesedez begixetako mozorruak. Nire ustez, edo gure ustez, pintxo bat izango da. Zerbait erraza. Imaginatzen dute txekuek eta nahi dozuela ikustie zein dan geure gaurko lehen faseko errezeta. Beraz, Javi, horiek eixuz, mesedez. Ikutzen zagun. Da, hortxiak agu errezetie. Wow! Arraine fijo. Bai. Igual atune, tomatea, Atune, dantxoak edo... Ja, holango zeuzer. Talde berdia, Maialen zeurekin hasiko baz, beraz, pindu mokoa. Eta daztatu. Bai, usaindu ingo dugu lehenengo, usainmena izango da. Vale. Kontu, Arrain usaina deko. Ez esan gehiagi, altuni, danak. Vale. Venga. Hau, eriki. Horrelako rape edo makailu zaporea, arrain zaporea fijo, saltza batekin, saltza super ona zegoen, arrain saltzan zekoa. Vale. Usaitu zasiko da, Vale. Iriki haua, hortxe, barrura. Etorri zait burura, gabonetan egiten dudan marisko krema. Tadeko rapea, sapoa, eta langostinoa. Venga, bigarren taldean gana goiez, talde gorrixe, Julene Izaro, Julene pindu mokoa, eta daztatu aurrera. Bai, eske Bueno, gero. Ireki haua. Ona bai, baina arrapa gozu, zixan laiken? Ez. Unea txarto gabize, holan, Nire lehenengo pentsamendu ezin de arrain sopea, gero ingredienteak eta hori besto etxakin, osea, momentuen ez dut asmau. Pindu mokoa, eta daztatu aurrera. Usaindu lehenengo. Hori da. Ba, lehenengo jalakada zinde holan sopea, eta pentsat izin dela saltza berdea. Pero, de repente, sartu este bigarrenean holan tropezoia, izinde mejilloia, da almejea. Ander, pindu mokoa eta daztatu aurrera. Usaimenakin hasiko da. Vale. Goren urduri da, Lehenguen imostie likidue, eta gero bigarrenien jasoen hor, hogei zigortu bat, eta hola nik ostotarrain sopa dala. Ez da erreza,
Gorane. A ber, sudurretik pasondo, a ber. Ergona, kontu, gora, Guste dala arrain Marmitakue arrain sopa horrengo da, nik pentsetot, ez? Likido haukin dagoen ez hasiera, nik Bai. uste arrain sopatik ongo dala gehiago. Bai, zer marmitakuek berez okiten dago, patati, da nik patatin Patati zapori, ez dut nota, Seikote, badaztaketa hain da, oin bai erosketak itxeko momentu aldu da, bai? Zenbat diru eukiko zue? 20 euro bakotzak, bikote bakotzak, bai? Ondo. Ondo. 20 euro ondo. Sobras, me bai, ez? Bai. Haukin dugu. Eta denbora. Askotan sobran egoten da beste batzutan ez, gaurkuen lekitxon 20 minutu eukiko dituzue. Itzi. Bide batez, astu barik, por cierto, denborakin be gauza importanti dakazue. Ona heltzen da lehengo bikotiak, abatei eukiko dau. Bai, fijo, Eta bestalde batetik, denborazkan datorren beste horrek, penalizazio bat eukiko dau. Vale. Harinarin ibili beharko gara, eta... Eta gainera urduri zaudenean, denbora pasatzen da, Bai, oso harin. ordun bai, gitzi. Neska mutilak, Hanka Karin, Patrik Abero, ekin. Sorte hon. Guazen. Jatetxera. Guazen. Ba. Uste gu dala arrain sopa. Arrain krema. Arrain krema, hori Eta da. uste dugu daukala langostino, Rape, almejak, baita ere, berak. Mejilloia? Arrain, algún tipo de arraine? Bai, hemengoa tipikoa edo. Perejile, piperra. Familia, lehiakideak bilekitxotik bueltaka da bizu bitxartien, guzan geure gaurko errezeta ezagutzera, Javi. Buia besa azkarra. Beste modu batera esan da, arrain zopa estiloko, krema txikitxo bat. Oso goxoa eta arresa. Oso azkarra ez da izango, itxen, Azkarrikeko aukerare badao, eta gu bertsio hori planteatuko dugu. Oso, no? Horretarako osagaiak, lehenik eta ben. Arrainak, itxaskabra eta itxasaingira edo, kongrio bezala ezagutzen duguna. Barazkiak, tipula, azenarioa eta porrua. Tomatea, gurina, arramua, ogi pikin bat, gambak, muskuiluak, baratsuria, olioa eta gatza. Gauz asko, Osagai asko, eta hauek erosketa egiteko garaian, joku pizkate emango digu, Ondo, hori ondo da, hori asko gustatzen gara. Vale, eta koinak pizka bat, mesedez? Bai, Jarriko txikito bat. diguzu eramateko. Sopa de pescado? Zelan iten da? Baitzen da leheniko zapun burua, egozi eta berdurekin. Rape esatitxo bat. Bakarrik daukara zapo txikitxoak. Rape esati bat, behar dugu. Eta ez dakit ere, hortik daukasun zurrak. Gero pasadana, pasatzen da lana, botaten jako koñake... Deko zuen koñak? Kopa bat. Bale, asko. Honetzek. Bai, Honek ondo garbitzu gatzaz dauraz, bale? bale, gatza daure, garbitzeko. Vale, eta horretaz aparte, almejak. Almejak. Haupa! Barkatu. Zer eskatu haurie? Zapoa, zapu. Fijo iten ala horregaz ez bai. Bale, hori. Hemen ditzen, ez da? Bai, hemen dik. Mejilloia? Mejilloiak. Txirra, nik ez dut txirra. Hori. Nik sopa de pescado, Bai eraten dago, Zer? Txirlak. Nik ez dut jan proba bapes. Sartu batzuk bai. Errezetaren lehenengo pausua zein da, arrain salda on bat egiteko. Arrain zopak, arrain salda behar duelako. Eta horretarako, itxaskabra osorik dagoen bezala arrokako arrai bat, zapore pila bat duena. Salda egiten jarriko dugu. Eta laguntzeko itxasengira, arrain zuri bat. Gero, hauen aragiak atera eta aprobetxatu egingo ditugu eta honei temperatura pikin bat eman eta sekulako zapore aterako dio. Salda martxan dagoela, urrengo pausua azkar barazkiekin hastea da. Eta horretarako tipula, azenarioa eta porruak txikituko ditugu. Txurru, irakiten hasten denunean, itzali ingo du. Ta salda prest. Hori da... Bertan utziko deu, aragia sukaldatzen jarraituko duelako bere beroarekin. Beitu, porrua prestakagu eta porrua ere lapikora. Gure barazkiak martxan daude. Eta hauek, 10 minutu zerregosten direnean, tomate pikin bat gehitu eta maitza hausi izango da. Barazkiak goxo eginda tomatearen kolorearekin. Gure buiabesaren oinarria martxan dago eta aurrengo pausua gambak eta muskuiluak gehitze izango da. Horretarako gambak zuritu egin behar dira. Oskolak eta zalak barrura. Eta hau gero guztixe zatitzen da, oseitzen da, birrintzen da, o? Hau gero dena batera, turmisarekin birrindu egingo dugu eta sekulako krema goxoa aterako zaigu. Gure arrainak
lapikotik aterako ditugu, eta ur berean muskuluak irikiko ditugu. I Javi, eta arrain sopa einbierren nibol erositxe karriko dabe. Ba, izan leike jakin da denbora edukiko dutela, arrain salda eginda erostea. Eta gainontzean, gambak, muskuluak eta arrai haragia. Hau lortzen badute modu batera edo bestera, gure platera kopiatzeko aukera daukate. Orain, salda gure oinarriari gehitu, birrindu eta iragazi egingo dugu. Emaitza hau da. Krema goxo-goxo bat. Arrain sopa krematxu, testura gehiago duena. Erra mostotxo bat. Aroma emateko besterik ez, eta testurarako bekatu pixkat. Gurina. Oinarrian, pikin bat jarriko dugu, gure muskuluak. Eta horrek, egin barik sartu du leikez? Hauek egosita daude. Eta langostinuek? Hauek bai. Gordinik, zoparen beroak berak sukaldatuko ditu eta. Arrai pusketa pare bat. Eta maitzeko, ogiarekin eta baratxuri pikin batekin egin ditugun kostroi txiki batzuk, kurruskari batzuk. Eta gure buia besa azkarra. Prest? Brutala. Igual engaño gehiozko, Bate beste taldia. Kipula da berakatza. Vale. Berakatza eta zebollea. Kaixo, egunon, parkatu, tipula daukazue? Bai, perfect. Bai, bale. Venga, tipula eta ogi zein. Hau, ez da txikia bai. Ondo, bai. Arrain sopa iteko ogi holan. Txigortu bezala, ero, txikitsue. Ederto. Zen, asenarioa, hor. Bale, banoa, agunto. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ontzen ezo tomati da piper berdie? Vale, tomate bi. Bihar dugu tomate bat, mesedez, eta piper berdie. Igual receta casera, ezta? Tomate frito. Au, venga, Vale, hola. Ez, baizima da pescabona, Hori marinera. Hemen. Zin dolio bat, venga, jari. Zeda lontxitxo bat edo arrankalduarekin. Eskerrik asko. Mil esker. Lortu dugu, bueno. Eskerrik asko. Eta hoi, falteako ridikulu ez eikie. Lastan. Bardin ja, ia gu geroz gauza eta, ja... Eske, ez daki guztien bat denbora daukagun. Epa, talde gorria. Julen Eizaro, animo. Hortxe atoz. Aupa bikote, Julen Eizaro. Lehenengo postua zeuentzako, bikote, zorionak. Eskerrik asko. Ez, azkenak. Azkenak igual bez, ez da? Talde urdina. Bai. Hortxe, talde urdinekuek, Gorane Ander. Heldu gara. Txamar, Ai, beitu patri, azkenak gara. Veganeskak, Maialen Patri, animo. Kaixo. Hirugarren posto zeuentzako neskak. Ja, ze pena, baina beno, heldu gara. Super berandu, ez da berandu izan, super berandu. Seiko teleiakidiek heldu zarie, beraz, zorizionak erosketak eginde. Baina lehenengo taldia, talde gorrixa izan da, Julen Eizaro, zeuentzako lehenengo postu hori. Badakizue, zein dela mantai hori? Bai, bellez. Hori da? Eta gurea. Gorane Ander, barruen heldu zarie, demora barruen, osondo? Justu, baina bikote, Eta hirugarren postua Maialen Patri zeuentzako izango da, baina 2 minutu gaitxik, neskak, Ai, segitzi. denboraz kanpo heldu zarie. Hirugarren postua eta denboraz kanpo horrek zesan nahi dau, penalizazio bat eukiko dozuela. Eta penalizazio hori zein izango da, 5 minutu, berandu hasiko zariela kosinatzen. 5 minutu. Baina osagai guztiekin. Bai, bueno, hori pentsatzen dugu. Penalizazioa bai, baina joan dire taberna batera, tartu dauri, arrasau indauri, ekezi tomatea, kaldoa, zakitana ondo pentsautuk indauri, desde luego. Joz bat esango dut. Errezeta hau prestatzeko minutu bakoitza urrea da. Badakigu. Gorane Ander, bikote berdiak eta gorrixek salda erositxe ekarri dabe. Arrain kaldua. Bueno, hori hartu dugu taberna batetik, bai? Baina bakizue denbora askoi bez tozula eukingo, ezta? Bai. Pentseta egin jundanan bizala... Baina, guzteñako desafioa. Honetara gatoz, benetazko, sukaldarizek, haurek egiten dabie, saldie. Hori da, horre... Eta gu gara, benetazko, sukaldarizek. Hori da. Egia da, arrain kaldua daukagula, baina horretaz aparte be gure fumeta ingo dugu. Eta eskatu ditugu arrainaren ezurra, gero bebai arrainaren burua. Izaro, Julene. Zerbaitien falta... Somatzen zuen? Ba, bestak ikusite, igual... Ogie. Baina, bueno, ingo dugu. Ez ingo gonegaz, perfecto. Bai. Osondo. Gorriek be hartu dute piper gorria,
nik ez dut sumatu zapore hori. Ez. Eta... Tomatea faltatzen zai, ez da? Tomatea bai, eta ogia. Seikote, neska mutilak, bueno, hau esan da, fase hontan, bikote bat kalera jungo da. Txon, esan bego gauze bat, ekarriogu amuleto bat. Bai, amaman amuletoa, esausku inteko, suertea A ver, erakutzi ondo. esku zinde, Ostras. Uidia, amonan amantal autentikoak, bai. Gara iratekuak. Esan ditzen da, mama. eskerrik asko, Agustina. Agustina, eskerrik asko. Musu bat, Agustina. Urrengo baterako, Javi eta neurezako beste batzuk iguel, ez da, osea. Eota pertso bat. Hori bai, misik iguel, A ber, hori askerin zer da, guk amantala ez dugu bier, guk bier duguz, amaman eskuek. Eta suerte honak edo, baina... Suerte hona baita. Entzun, neska mutilak, kosinatzeko 35 minutu eukiko dituzue. Baina, 3. postuan eta denbora eskapo zeu etorre sarie, Maialen Patri eta horrek zesan nahi dau, 5 minutu berandu hasiko sariela kosinatzen. Ulertute? Bai. Baina 5 minutu horiek erabiliko ditugu besteak molestatzeko. Dana prest? Bai. Agustina be prest? Bai, ez da, etxian. Neska mutilak, gozatzera, 3, 2, 1, astindu zut ondoak. Venga, ba, sigunas tipulias, ¿vale? Imezu txiki, horregaz ez. Ja, que korta. Horregaz ez. Venga, nahi finten hori apurbet. Ideia izin de, lehenengo ifini bizuek berotan. Eta mientras tanto... Nik berdurek pikeu. Eta nik iten kaldoa, hasi... Saltzea horre kasuelan. Zesartan egazen got. Zesartan egazen got. Ez duguz biermozka gehiago, badekuz larrei hemen eulisek, Nik uste saltza, guk enbiogunez ikusea bela, esan da, honek badakizia, eta torri guri ikusten. I Javita, erosketa konprak orokorri esan ikusi dituzu. Ba, oso fin. Bai daude bi osagai, talde gorriak piper gorria erosi du, eta talde urdinak piper berdea. Eta bi osagai horiek arriskutsuak dira. Zapore gehiegi ematen diotelako. Hori zen lik arazua? Bai, izan daiteke arazoa. Zelan ikusten dozu, Maialen? Ba, talde gorriari nire ustez zeo zer gorri faltatzen zaio. Falta zaio bat. Tomatea, nire ustez. Osea, osagai... Hemen dau. Hor da, hemen dau. Taldoan, ez dut uste, Bai. Ez dugu berrezetako besto mateatu, badeko gu piperra eta... Hartuko nik. Venga, andertxu, lortuko, Zaiatuko gara bintzet. Pipa. Bale, gatza bihurri, bai, Eta hauek ireki behar ditugu. Bai, uretan gatza botatzen, area soltatzeko. Bai. Lehenengo gauza. Gainera beste taldekoek egin dute, eta neska hauek ez dute egin. Ez dute egin, orduan. Mejilloiak edo txirlak area badute. Maialen Patri, 5 minutu pasau 10, astindu zut ondoak. Vale, animo, Tori. Tori, Handi hartu dozu, ez da? Bai. Zer da? Hada pimienta, venga, bai, pimienta purbet. Eta zeka, honeri bai. Botza! Hora, bero. Bai. Ba, venga, aurrera, zaporea beha dugu, ez? Claro. Ba, hori. Ze Javi, zena ikustuzu? Ba, guk markatu ditugun pausoak errespetatzen eta markatzen. Berotzen den bitartean, barazkiak zurituko ditut. Venga. Nik botako txeta bitartean. Bai, zuken biosune, zuk ustezune izu. Ba, baina. Eta zabaltan direnan ken ateratea doaz, ez? Bai. Ala, brava, tu. Zemuz goaz, Oso ondo. Agustinan amantalekin. Oso ondo, primeran. Primeran, Bota, Isa. Zer, bota? itxura politiauke horrek, Bai. Bueno, bado. Berortan jateko. Zeran ez da bakingo itxura bani. Claro, es que... Bueno, Julenen, ze, arraia garbitzen bau mendakio, ez da? Bai, hor gabiz. Nik ez. Zuk ez? Ez. Horregaitik dekot pintxe ona, dara izaro. Hori, Eta hori. zuk bai, eta? Bueno, más o menos. Bota begu ja raine. Bueno, gaur da erakusteko Begitu eguna, zabalduik dauzen horrik du. Berakatza. Juli, berakatza. Zatitu. Egur batian, nerviokin, tentxeokin ikusten zaizu zuei. Kosinetan ukimida nervizua, bestela hastie platera kataraten. Ados nao. Baina txukuntasunare bai, Bai, bai. Zaldi enbi, orduen mar, gabiz frisetan. Claro. Gauza bakarra esango dizuet. Benetan, balore handia dakazue salda zuek itxeatikan. Hortaz, Eskerrik asko. eman egurra. Eskerrik asko, ia urte dan ondo. Egurra emongo txegu, vamos, pero... Bai? Entzu dozu, ez da? Gure kaldo... Guk hau eskatu dugu, baina horretaz aparte, saiatuko gara Baina hori fumetona egiten, etxakue. Gure abe, bai. Zer handoa peskauetu? Espero ondo baloratzi, eske, garo. Erostie, esan dugune, taperetan dano dakigu egite, baina eske Salda salda... erosite. Talde urdinekoak,
egur batean, baina ni bertaratu nahi zenean, oaindikan ura gehitu gabe zegoen salda, eta hasi beharko lueke ja salda egiten. Denbora aurrera dijo alako, eh? Bai. Gauz ustien inventada egiten, berda. A ber, zintxoak izinde, egon gariten gauziten inventada, increíble. Bai, uste guiakin nondik emotezko naizeak, esago, bueno, naztuko gudana. Eta aurrera. Urtengo da zeo zer hemendik fijo. Asenarioa, bale? Zuritzen, bale? Bai. Berdiek eta zera ikusten txosu, Javi. Ba, bizkorreri dira. Naizta berandu hasi, eh? Berreskuratuko ditut. Javi, hasiko gara orain gure fumeta egiten, eh? Jakin dezazun. Hori, eman, ondo? Bai, jakiteko, hori, dena eskuz egin dugula. Claro, argi geratzeko. Bai. Lehiakideak 15 minutu pasau jatzu ez. 15? 20 minutu faltau diez. Vale. Perfecto, perfecto. Zenbete berak atxapurret gehiago gan. A ber, zuritu beste bat, por si acaso. Ez Nabaz nahikoa. Bai. Txuru. Ja, irabia gaiorekin hasi dira, eh? Saldardi martxa baino paraztia. Eta kolorio badaka, Bai. Koran probatzen, serpegi jartzen dagoen. Azten gozatu hartzen ari. Bai. Txuru, benetan. Bai, hori da, Zeran barri gatzez, gutu bat. perfecto, gatzez. Bota berakatz bat. Gehizau, zati bat. Zain hori segiduen paso, danik zabat, bai. zion dino hori, ez da egongo inde, ez? Apurretari. Ja. Ui, deixen biarra, Malo. Dei bat nahi duguin. Gaizki. Oidu hori, da berreta. Ez que berak atxaina eta apurreter. Bai, apurtxue bai. Ez que zeo este indotorregaz, tío. Amama. Hola. Gauz hemen programan, dakizu iten sopa de pescau. Sopa de pescado, pues si compráis caldo de pescado. Bai. Bueno, aterako da apurretena. Luego le echáis 3 o 4 langostinos. Bueno, esteko guztu. Esteko guz. Aha, langostinoak ez dituzte. Gauzatxo bat, urrengo baten zeu betorri zeinke ona, eh? Invitauta zauz, bakizu? Bueno, eskerrik asko. Venga, pitxin, patxo handi bat. Venga. Bai. Vale, ya, hau ja da hor. Bueno, agurra, mama, eskerrik asko. Zauztea, mama, que botateko ogie, botateko langostinoak eta sartzea zer. Guk ez teko bezebez. Bueno, Agustina, ona, karri dugu egun baten, eh? Horrek, neuritzeko, amamak eta etxitxek eta gauzaik horren adiez. Gastroamonadak. Sí, Gastroamonadak. Eta tomatea hor, ala hor. Hemen, tomatea hemen. Bai, salsa bizkaina moduan, ezta? 15 minutu. Aquí el pimiento y eso, echamos un poco. Que, baina, ez dakit zelan doan hau. Que ya hago yo, vale. Ostras. Zer ringo tokizaz? Kaixo, egunon. Agur! Patri ez dago segura! Ai, Patri! Bizitza gogorra da. Niko turreten azena da, egon diela gehizau gure aldien, gorrizen aldien baino. Zo zer badakizien. Gure fumeta. Momentuz, begiratu behar dugu ze igual oso gazia da. Eman diguten salda, oso gazia zan, eta jarri diotur pixka bat. Nola ikusten duzu, gazia. Bueno, orain tomate saltzearekin kontrarrestatuko dugu. Bueno, hori desmotivazio itxela izan da, eh? Baina gozo dau ala ez? Vale, mila esker. Orduan, urduritasun gehiago. 10 minutu. Zenbet? 10 minutu. Nos juntako dugu saltxie ja, hemen? Ontxe horregaitik, kendu arraini eta bota hori. Da hori, botate gorra. Eta pasapuragaz, ba. Ara! Ba, klaro, nora ba. Eta, bueno, Julen eta izara oso gobiota ikusten entzutu da. Bai, nire junetenean, agobiota erabat. Bota. Agobioa, ja, hasi ez, Julene, Ja, baginen harina. Ez que, kuegu erretan, ja, horigoa, da, edo sartu ja, edo... Badoaz irekitzen, badoaz. Lar likido ez dago hau? Gero ez dugu dara presenteko. Claro. Javi, urtute hau. Ez, baina ontsa botako etxegu dana. Gero botako etxegu platerari. Likido itxurarrak. Likido itxurarrak. Ander. Zatzu gustau? Ez dago gustau. Gero arte. Jole. Tik-tak. Horretarako zetorri, Zer? Ez dut gatza falteiako. Ba, nik uste dut ondo lan honan degule. Ez dakit izango dan sukaldarin berdinaro ez, baina gozo egon da. Txurruk igual ez daki ondo sukaldatzen. 5 minutu. Neska mutiak, azkenengo 5 minutuak lanak bukatzeko.
Urtute, ura. Ure eta zapore barik. Ure eta zapore barik. 5 minutu dekuz, azibiko gara jantatetan, Bai. Ez dago kagu denborarik. Barbak kendu. Ze barbak. Emoteko 2 buelta. minutu bergan, ja. Bai, eta porbo enbio. Pizka fume gehiago, Maialen. Eta salda. Minutu terdi. Plateleratzeak txukun, mesedez. Gero botako txego ganetik, ez da ular likidue. Ez da ularrik edo. Hola. ¡Qué pintaca! Es que vamos a ganar, chavales. 60 segundu neskamutilak. Emplatando, venga. Lanak bukatzeko, azkenengo minutua. Ona. Venga, Vale, joan topetan txirla honena, tu. Ogia, ba, Maialen, ja. Bota perejile. Ganetik? 3, 2, 1, denbora neskamutilak utzi lanak mesedez. Lan edarra. Ia, zan urten dan. Ia, besti. Oso ondo geratu naz, benetan, Ikuste dut bestieko lan badekila textura potolotxo hau, baina... Zaporiz eta dana. Zaporia de mordandiera. Pero dugu zeuen guztokoa izatea. Hori, maitasuna zeiki ezer. Ze uste, guken duguleko gogo barik, ero zelan etorri. Eta gauza bat esango txut. Maitasunaz bakarrik ez da jaten. Julene Izaro, posik? Bai, gube maitasun ezin doguz. Eta ifinotxe guganera izena? Agustinaren sopa arraina. Oala, maman komodina asko erabiltzen da biz, ez da. Gaztiek die, baina ez dakit ni pentsa eran... Estrategian oso ondo etorri die, pentsaute. Beste guztizia baina asko bobeto, hori fijo. Gorane Ander. Nik uste dute denbora gehien galtzen dan leku edala saltza egiten. Da hori gu bakarrik endugu, ondo baloretan dan. Hori zin da portxo bet eskusa, ez? Ez da hori lortu saltzea, eta esan da hori, bueno, botako guemendik... Bueno, basandakoa, badakizu elamikaina indo zuela, baina bikote bakarrik pasauko diez lekitxoko finalontara. Eta zeuek zeuen bosketekin aukeratuko duzu zein izango dan lehenengo bikote finalista. Eta hau esan da, heldu da egiazko neurketan garaixa. Talde berdia mesedez, aurreratu, bai, erdikue. Bueno, guazen ikustera. Itxuratetik eta zen moduz. Itxuratetik ondo. Itxura ona. Gazia, baina gozun. Gazixe? Bizka bat. Ikarrain hartu dut, eta oso ondo. Bai. Iako gor dauan, puntuen dauan. Langostinoa duena da ez. Honek ez deko. Bueno, gorriena gozoa dago, baina que no se confíen. Urdinen proposamena probatzien faltatzikak, beraz. Vale, bueno. Eta hori bez dauka hori. Nahiko likido ikusten dut. Eta... Bai. Claro. Jain sopa, sopi, Bai, sopi, Claro. Ondo? Ondo. Guztiz ezberdina zure plan, vamos. Baina gozo. Baina eski hau da sopa. Eta hori ikusi dugu krematxoa bezalakoa. Zaporea esen berdina. Bikote gorrixe eta hasi, kasu hontan, berdien, Patri eta Maialenen proposamena daztatzen. Bueno, itxure apurbet eskasa. Ufa! Zapore falta, ez da... Holan tropezoiakaz. Ja, kostetan jata tragetea, Ui. Emine egitera joan dire. Ja, ber, baloratu esfortzua. Baloratu esfortzua, eta gainera gozo zegoen. Bai. Bueno, talde urdinarena. Bedarrak, A ber, Bedarrak. Nola gozo dauz, perezio da, Ufa, hori zinde Amazonasa, uepa, okinda hemendik bedarra, hemendik pulea. Eta gure dana, gure, berrezila lar, Eta pimentoia. Zuberra esan egizia, hombre. Ez pimentoia, zaborea lar. Bastotzeko bota, Bai, Bai. Ez da bota, du, ya está nahikoa. Ja. Ja? Ez da zukixa prou nahi? Ez, nahikoa. Eskerrik asko. Nahikoa. Gero ez dugu gure joan komunera. Gero, arrastien hemen emogon begara, Hori. Gorrizek izen die, apur bat... Nik usteo joan diela hor... Txarrak, Igual pasa mingar apurbet. Zugu pasau zara. Julen eta Izarona bukaerarako lagako dugu. Hasi, Patri eta Maialaren zera horrekin, berdiakin. Honen amaiera erako, ikusiko zu. Ze musgo zapori, Goran, Gatzapura falta jago, baina nire guztau bitinate. Mi esker. Eskerrik asko. Benetan eskertzen da, baitek zure esfortzua baloratzea eta zintxotasunez erantzutea. Eskerrik asko. Niretzako nahiko gozo dau. Ona dau, gozoa dau, edo talde gorria pikatzeko da. Ez, benetan gozo dauela. Benetan, zintzo ari zaretea. Bai, eskatuz estrategia gazgut.
seguro zu esan, beste batzu igual estrategiak indatozela? Igual, gezurren bate esan dabe. Baina urrunetik ikusten da, a ber. Estrategia berak lehenango. Estrategia hori, egon direla horrik irraka, etxetik, nik zu hori, zuok guri, eta handa. Guzan gorrixen aprobatzera, nugu eguro zunien, aurrera. Zein aldetik? Niri igual guztiate gehiago hori. Niru zein aldetik bai. Igual hau probetan da, igual zateako lagatzapur bat, hau emoten dala fuertetxu hau, baina ni guztiate gehiago hau. Niri hori estatu guztetan, asko egizat. Bea, sopea izin bada potentea, eh? Karo, saboreagaz. Hori untetako, bero, ondo. Guk ez da unekin ogiegaz, baina, bueno, bai. Zeuen leku gartu, mesedez. Espina bateko. Eskamutiak. Espina bateko. Eta hori goran, Espinien. Gureak. Bigarrenak. Bestean gordeko jatzuneagoan. Gurean bez ez egoen, Perdona? Hori ez da egia. Horrek esan Gorrien afrogatzerakoan atera du ezurra. Gurea ez da. Itxaron beste bat. Hortik atara gauta. Guzurretxan. Ez daukin espinan? Ez. Baina fijo, Horrek hartu dauz boltsikotik, emeneo zagoan, eta la mierda pa esta. Respektakuloa. Anda. Faltzu, Eta ez dut guzurrik esan, bat, eta gero Zintza gara, bestie. esan dugu. Bai. Bueno, auta gero, preambulo txiki auta gero, boskatzeko momentu alduan eskamutiak, bai? Beraz, hartu zeuen denborie, bikote finalista aukeratzen. Uste dugu dekiela euren artean paktoa. Bai, urdinek pentsetagu ziur botako dauriela botako dauriela euren artean, fijo. Bai, bueno, berdeak ez dakit. Zein boskatuko diegu. Nire ustez begira, urdinak guri emango digute haien botoa. Nik uste dut argi deko gule. Nik uste dut baietz. Estrategia barik, aurrera. Aurrera. Neska mutiak erabakixi hartute, dana argi, dana klaro, bai? Bai. Txurru, zure bemenarekin, ni lehiakide gorrikin, astea gustatuko litzaiak ez, zuen bozka ikusi nahi genuke. Bueno, guk botagu zintzotasunez, hemen ikusioguz atzeko izkera batzuk, horregaitik gure talde berdea. Eskerrik asko. Ze ondo, ez nuen espero. Zein kritikoak izan diren. Patri, Maialen, zeuentzako boska bat eta zeuen momentua be heldu da boto bat emoteko, zein baina, ze talderi. Gustatu zaizkigu. Biak, zapore aldetik, biak. Hori da, eta gainera guztien esfortzua baloratzea oso garrantzitsua iruditzen zaigu, baina gorria. Botua gorrixentzat, beraz, puntu bat, boska bat gorrixentzat, beste bat berdientzat. Esan dabe zintzuak izan diezela, sinistu beharko dugu. Edo ez. Edo ez. Gorane Ander, zeuen esku, lehenengo bikote finalista zein izango dan atatzia. Bueno, guk esan dugu zialen arrazoi batzuk. Talde berdia, beraz, lehenengo finalistak zarien eskak, zorixonak. Ya está, finalean gaude. Igual izan da, haien artean pikea segolako, baina, bueno, guri... Bosta sola. Hori da. Hemen, oin, bi plater eta erabaki bakarra dakago. Beraz, Javi, gurosunien, zeure txanda. Zorte hon lehiakideak. Talde urdinarekin hasiko naiz. Edarto. Begitik, sartu iten da. Hori da. Nik uste dut aukera badeko guzela, ikusiko da hori. Talde gorria. Dekote esperantzia, ez dakit, bestea jata guztau ez, ebes? Nik apurera dute. Euridek ingrediente kasi guztiek, baina itxura eta zaporea nik uste dut gureako beto. Bi planteamendu ezberdin, eta urdinekin hasiko naiz. Zorionak lana nola egin duzuenagatikan. Aldiz, saldak testura oso gutxi dauka, eta piperrautxarekin eskua joan zaizue, baina arraiaren testura oso fina da, eta ogiarekin asmatu duzue. Eta talde gorria, testura oso ondo dago. Zaporean, ez dakit zein elementu den uste dut piper gorria dela, nahiko kalte egin diezaiokena zaporeari. Egiz esan da, guk dekoguz produktu gehiago. Haurek dekie, testura antzerako. Bueno, bi platerak probatuta, testurak, zaporeak eta erosketak kontuan eukita, finalera pasako den taldea, izango da talde gorria. Zorixonak neskak, gure
Lekitxoko bigarren bikote finalista. Arratiko sekorrak, txikerrak, baina gogorrak. Benetan erabaki zaila izan da, eta diferentzia dastatzeko garaian, testura da gakoetako bat, eta beste bi elementuak muskuiluak eta gambak. Ogia falta izan zaizue, baina kasu honetan talde urdinari kalte gehiago egin dio testuraren kontua, naiz zuen salda bikain zegoen. Eta platera oso goxoa. Penagaz gu ez, eta zuepe bai gugaz ez da. Gu bagu ezelako penagaz. Gorene Ander, eskerrik asko etortzea etxik, urrengor arte jakin hau zeuen familia dala, eta oin bai, eskegi amantalak, mila esker. Eskerrik asko. Bueno. Zorixonak laukote, zeuek zari Lekitxoko bikote finalistak, lan edara indozue, beraz, esan dakue, zorixonak. Baina finalontan, Lekitxoko finalontan gauzak pixkat aldatuko diez. Alde batetik, taldeko bakar batek probauko dau Jabin Platerra, eta daztatzaia ez dozu ezeuek aukeratuko. Aurkarexak aukeratuko dabe. Dauz begire denbora guztien niri, nik uste niri aukeratuko estiela, Agian Julene ikusi dugu ziurtasun gehiagorekin? Aktitude gehiago, ez dakigu. Bikote gorria, Amonaren amantala finalean ere. Claro. Zorte hona eman dizue beraz. Bai. Ni oina burduri hau, Ja, bai. Lehin baino gehiago. Ez que horrik bie fuerte datoz, Batoz. Bueno, momentutxo bat hartu erabakixa hartzeko, eta bitxartian, amama Agustina eta Txeko guztisek adi egon, hause dalako geure Lekitxoko finaleko errezeta guzan ikustera. Finalerako behar ditugun osagaiak hauek dira. Eta zein da finaleko errezeta? Kokozko arroz esne bat, matx karamelizatuekin. Toma ja, hortxak azu. Eta behar diren osagaiak. Arroza, esnea, azukrea, limoia eta kokozko esnea. Eta matxa karamelizatzeko matxa, azukrea, gurina eta Bizkaian Lekitxoen gaudenez, Bizkaiko txakolina. Lehenengo pausua. Esnea, limoia zalarekin berotu, zapore pikin bat eukitzeko. Azukrea gehituko diogu gure arroz esnea gozotzeko. 6 bat koiarakatxo, eta modu honetan gure arroz esnean oinarria preste egongo da. Hau, 5 minututxo izango dira asko jota. Eta segidan, matxa karamelizatuko ditugu, baina karamelizatuko ditugu txakolinarekin. Eta hori prestatzeko lehen da biziko pausua gurina eta azukrearekin karamelotxo bat prestatzea da. Eta karamelizatzen hasiko da, eta begira, esnea irakiten hasteko zorian dago. Horrela daukagunean, zeingo du azalak kendu, limoia azalak kendu ingo ditugu. Eta esnea irakiten hasten denean, arroza gehitu behar dugu. Eta arroza berezi xebe izin bida o ez da kasetan? Ia edozein arrozak balio lezake. Baino, kasu honetan, arroz esne bat egiteko arboreo motako arroza puntxu estra bat emango dio. Eta arroza egosten ari den bitartean, matxak zuritu dingo ditugu. Eta hau izango da beste gakoetako bat. Matxa azal eta guzti jan beharrean, azala kontu handiz kenduko diogu eta gure arroz esnea eta karameluak iaia prest azkeneko ukituak pikima despistatzeko. Koko esne apur bat zaporea mantentzeko. Eta karameluari gure Bizkaiko txakolina. Tanta txikitxo bate bai. Goxatzeko. Eta puntu hoi bixi geratuko zaio eta gure matxa karamelizatu arroz esnea oztu, importantea delako arroz esnea epe lotza egotea, eta platera bukatzeko prest gaude. Trikimaio txiki bat arroza azkar oztutzeko. Honekin ere komeriak izango dituzteta. Bandejatxo bat hartu, arroz esnea bertaratu, eta bandeja hontan, azkar oztuko zaie, eta hemen oztutzen ari den bitartean matxa karamelizatuko ditugu. Buah, zelako zaporie, tio. Oso ona, Ez da ba ona hongo. Zeugeinde, no? Finaleko platera data, nola ez da ba ona hongo. Oso ona, Etxeku eta limoi, kutsuaka, toke baka, kokoare, bai, noski. Kokoare gertzen da. Oin beru da, baina. Eta bida, gure txakolinan karamelua. Gauza ederra. Txotx batekin. Zapatu eta... Ostia, txupatxuz bat izango basan moduen. Txupatxuz txiki bat. Eta honei, oztutzen utziko diogu, buelta pare bat ematen. Eta orain, azkeneko pausua txurru... Barrueko para sartzie, edarto. Ez niri plater minimalista gustatzen ezkitela, eta gure matx txikiak azkenik hortxe. Tamen dakagu, kokozko arroz esnea matx karamelizatuekin. Neskak etxekuek ja errezeta ikusi dabe, nundi nolakuek eta klabila hartute.
Klaro, da kasu ezein izango da talde berdia, kasu honetan talde gorriko daztatzeia? Bai. Zein? Izaro. Zuk amama dituzu, eta hori, pixka beldurre eman digu. Así que, bueno, horrezegatik Izaro. Sartu jataz, nos tien males, chaval. Bueno, ez, baina ondo ingo zu. Bai, Ni konfiantza guztie, zugan. Bikote gorrixe, galdera bardin, ezein izango da talde berdeko daztatzei ofiziala? Guk aukeratuko dugu Patri. Ez dakit, igual ikusi dugu fin maialen gehiago igual, da horregaitik. Oso urduri nago, nola egiten dudan responsabilitate itzela, Txartu egiten badut, mesedez, esazerretu nirekin. Etxekuek badakite, Javi, baina guztako jatan barrio be zeure plater hori proposamen hori ikustie? Baita nire. Usaindu, bai. Erresa. Zer inozu, erresa dala? Oso. Nik uste arrain atxera besta izingo. Hori fijo. Ni igual bai, Bentsina. Zingo, makaiagoa edo. Bueno, kostan egon da, atune edo, antxoak edo. Venga, jarri mesedez barrio be, eta usan esatzera. Fin du mokoa, eta daztatu aurrera. Usaitu lehen da bizi. Hori. Handi. Zeran edo badakizu? Badakit. Seguro? Bai. Buah, ni finirez nerviosa, Ez nik ezagutu, nik aserta bada hori lehenengoan gupe. Zapore guztiak ondo identifikatu, Bigarren mokau bat. Arroz esne zaporea. Vale. Frogatut be, matza. Eta nik inoiz dut jan, arroz esnea, Matzarekin, bai. baina argita garbi daukat matza zala. Vale. Neskak, zeuen txanda, Izaro, fin du mokoa, eta daztatu aurrera. Zeube bai bakizu zedan? Fijo. Fijo! Ni ez nazarritu. Ze azkenien arroz esnea zapore konkretua dauka. Bigarren mokau bat, Izaro. Bai. Eta bigarren mokadutxo hortan beste zoze sartuko da, beraz, buelta bat emon horri. Lehenengo koiarakadan jaiakiote zala arrozko letxea, baina gero bigarren amoteran, hasieran pentseo zala gindea bat mitiko pastelana edo, baina gero dintzat, ez da matxa, ez da egon nahin dulzea. Lehiakideak, parean, zuen mailean, topatuko dituzue osagai batzuk, bai ala bai errezetan erabili beharrekoak. Eta parean, beste mai batetik, zuen saskitik, 5 osagai aukeratu beharko dituzuen. Ulertuta? Bai. Patri, kendu begizetako mozurra, mesedez, eta ikusi mai gainean dituzun osagaixak. Likore bat zegoen hor, eta esan dut, zertarako da hau. Eta hor dituzu aukeratzeko osagaixak. Gogoratu, 5 hartu behar direla. Bale. Hartuko dut hau. Bat. Hau ere. Hartu dut limoia, mahatza, behi esnea, gero arroza, pio bat arroz euden hor, hartu dut nire etxean beti erabiltzen dana, eta gero kanela. Izaro, zeuk nahi dozunien, mesedez, kendu begizetako mozorrue. Bai, ikusi zedakasun mai gainien. Badakite maien dauzenak, erabili behar dizela fijo, orduen apurret tranquil banau, ez? Bai. Zozerringo. Osa, 5. Bai. 5. Bat. Hau zen. 2. 3. Izarok hartu du laranja, nik uste dudala limoia. Dudak, Izaro? Lar. Baukio duda, zelenengo hartu bote behien esnea, behar esat, da imposible, ez dozte eukin hainbeste zapore, eukin dauza beste zapore bat, da ikusiot kokoskoa, eta dinot, izingo dau, fijo, eta guatuot. Aunque pentseot beba izin dala purret gitxi, dinot, de perdidos al río, ya. Bueno, lehiakideak, ze osagai dituzuen maien, Patri, adibidez, hartu dut arroza. Arbore bat, biek berdin hartu zuen. Bai. Ze gehiago? Limoia, matza, esnea, behi esnea, eta kanela. Oso, Raman, bai. Hilde gauz. Osa, esan dut, zein dozu, Izaro, zein dozu. Nik usiotena bestena dana diferentea. Talde gorria, Izaro, zure aukeraketa? Arroza bardine, gero naranjea, kanelea, matxa, eta esnea beha kokoskoa hartu dut. Eta zeba kokosko esnea? Hori ez da izin, behi esnea, ni de koña,
Igual, izan aldu, baina nola egosiko du arroza, koko esnean gitsi izan. Nik uste dut indaurela aukerak eta ona, iteko arrozko letxe konvenzionala. Eskatan zaurina, ez? Bueno, hastie tokatzen da. Eta goratuko dutzue, zeuetako bikote bakar batek irabaziko dagoela geure luxuzko sarixe. Alde batetik, Michelin sarduneko jatetxe batena faixa, eta beste alde batetik, 5 izarretako hotelazo baten egon ladixan eskak. Beraz, asko dakazue jokuan. Javi, pistan bat emon geinke? Batez, bi. Bi? Labanak ez dira erabili behar. Lehenengo fasean nahiko erabili ditugu eta. Urdinekin, Pista bat bai, orain. Karamelu bat egin behar duzue. Bai edo bai? Bale, bai. Karameloa gogorra da, eta ez dut, ezebez, nabari. Laukote, neskak, denbora. 25 minutu dituzue. Platerra prestatzeko. Eskaz, denporea, arroza iteko beha da, 20 minuto. Neskak prest? Bai. Gozatzera. 3, 2, 1, astin duzut ondoak. Sartanean iteogu... Bueno, lehenengo gauzia, arroza, ipindia esneagaz. Bai. Egi izan da, kokoko esnea gitzi, jarri oso. Karameluarena, egin dezakegu honekin. Hori bai badakit, baina karamelo normala. Bai. Osea, betiko karameloa esaten dozu. Karamelo bat. Baina ez du frogatu. Karameloaren gainean gauza asko egin daitezke. Hori baino gehiago ja ezin dizuet esan. Berdeak nahiko galdute, Galdute, baina ikusa eskonfiaute. Ez. Karameloaren gainean... Baina ez tozu probau zer? Karameloa. Bai, frogatu dut. Ez que ja, nondik ateratzen dugu karameloa, non jartzen dugu karameloa? Zergatik arroz esnea dauka karameloa? Zure etxean karameloa dauka? Talde berdiak, behi esni hartu dabe, gero kokosoko esni gorrixek, nik uste horbea, joku dagoela, bai. Joku dagoela, kontu ibili beharra dago, kokozko esnea bere horretan berotzeko arrozari egostea gehiago kostako zaio eta trampa izan daiteke. Gogoratu, gurea, esnetan egosi eta kokozko esnea gehitu gero. Orduan despistatu egin dira eta bat aukeratu dute. Dana, ez? Bai, bota dana deuna. Baina, bajo ifini, hori horretan bada, estamos jodienda, hasta ginik, Zue ifini bajo, zeostean akabeta maiako esnea, edo erreta maiako esteko gehiago, daia galdute. Zuritukot naranja. Eta azukrea segingo dugu. Ahojo? Patri? Segingo dut azukrearekin. Zene hori da hori, zenbat gramo dira, ahojo? Ahojo! Ez daki. Ahojo de gunku bero. Hamen litro bat badau. Azukrea eta esnea berdin pixetzen badituzu, A ber, baina behitu, neurria hartzeko hau hartu dezakego. Adibidez, zenbat, pues, erdia edo gutxiago, ezta? Joten gara frogatzen dia. Txurro, gauza tiren bezala, karamelu bat egiteko eta arroz esne bat egiteko, zientziak alde batera. Bale, gogoratu... Baina zergatik jartzen dozu hor? Ba, hemen egingo dudalako karameloa. Bale, baina azukrea da hau egiteko. Ez, baina egingo dut karameloa eta gero bateratuko dugu, ezta? Baina hemen ere... Claro, hemen jartzen badut karameloa ez da egiten. Ez dakit mai. Nik usioaz daiko galdute. Bai. 5 minutu pasaudi ez neskak, 20 minutu geratzen jatzu ez. Julinazio danagaz, Kontuan izan arrozak egosteko behar duen denbora, egosi behar baduzu, Zer? Pues egosi behar dugula arroza eta arrozak gutxi gora bera 20 minutu behar dituela. Ja. Ifini, ez kendu, bajo, ostin bajo filma da, Ifini, bajo. Gogortu egin daia. Horrez egati zen nire txalantza, zer egingo dut nik karameloarekin gogortzen bada. Non jarriko dugu errezetan, hori izan da gure... Bai, gure galdera. Ezkak, zen muguz abandik? Ondo. Haube karamelu da? Bai, ez está en proceso. Bajo, hori zinego nirikiten. Ez dakitela bajatu. Zelan bajatan da. Ez que txurro enbede lagundu, hasi de presioa sartzean, ez dozte lagundu esebez, molestetan bakarrik egon da. Bai. Bota behar dugu arroza, osea, sea como sea. Bale, orduan hau, barrura, no? Bai. Venga. Ai, ama, baina zega egiten. Ez dakigu ez da zer egiten dugun, sartu behar dugu karamelua basartzen dugu. Aurrera pausoak eman behar ditugu eta ezin gara horrela geratu. Zentsu handirik ez deko. Honik, dinozu hau karamelizau. Bastakit, igual bai. Egonda, hau ja osunean zer egonda?
Normal. Karameloarena. Zerbait nun baiten sumotutela. Eta gainera, matxa zuritzen ari da edo. Ojo, bai. Matxa zuritzen ari da. Sí, normal, holan. Bai, ez igual ez, hau ez da. Bale, badakit. Bale, saietu. Venga. Bale, hori asko da, Eta hori zer da? Likorea botako dugu apurtxo bat biguntzeko. Alegria, no? Bai. Neskak 10 minutu pasau diez, 15 minutu geratzen jatzu ez. Txigau, ja. Una ber? Bai, bota. Neskak, arroza guain. Venga, Ja, bakigu. Arroza ointxe sartu da hori berdeak. Ongo dire orduegaz... Justo, edo txarto. Txarto, ba, hori imaginau. Horrik txarrau. Hau inder, igual atxera bingote. Ez. Neskak erreusaina dau, ez da? Ez. Seguru? Amata. Ala, mataute. Ba, kendu. Karamela berez azukrarekin bakarrik. Bakarrik. Olixo pizka batekin, no ez? Ez errez. Ez erretzeko trikimaiutxo bat urpikin bat botatzea. Modu horretan ez da itxasten eta ez da erretzen. Karamelo errepikatzen neskak? Bai. Ba, aki guerra jakule, zurena. Barrezkat horri be. Itxi bakean. 10 minutu neskak, 10 minutu falta diez, azkenengo 10 minutuak. Falte direla? 6 arok itxi. Mahatzak horrela. Bat jarriko dugu, ja? Horrela mojitoa dirudi. Zenbet? Matz. Sart bat. Bat ez, danak? Ez, finiko gu, tipo, ginda. Tipo, ginda, diria jo. Bea bat daño gehiago, ez? Harin, mesedez, bategaz nahikoa. Juliana, venga, Harin. Bat ez, gehiago. Removidu hori, Harin, Juliana, gara pegau. Iru. Sartu, Harin. Eta removidu hori, Harin. Hori ez da holan. Izaro, erretzen hasi da barriro be? Removidu hori. Bigarren karamelo eta barriro berre, Ba, ez da beste sartenik, ez sartuko guzor matxak, ez da bardure sartuko guzor. Ba, ez da beste egin... Removidu hori etxando. Amata, guai. A ber. Eso, peligruak atio karamelu, no? Ojo, momentuz gorrien akats bakarra. Berriro, no? Laranja eta kanela erabiltzen izan dela. Ez pentsa, karamelo hori oso tostatu dago, erreusa izan dezake, baina zapore errerik ez. Kontuz. Ojo, Bota matz gehiago. Trukoren bat, arroz askarra egiteko. Lehenago bota izana. Ja, hori bakigu. Bale, eskerrik asko, Zure laguntza beti da ezinbestekoa. Osea, behar genuen. Julia, behar ez etxizu, bestak ez asko ardure. Promeike, Izaro? Ez proba, meses. Ez proba. Bale, jarri berriro. Zerako zaina oraina. Julene, hau erretzen hasiko da, Txarto, ure, Harin. Ostras, oso gogorra dago, Bale. Zer? Largo gogorra dago, Ja, eta? Arrize da, Julene, Izaro? Badakigu, ezabatxot ez probetako. Da, ze zauzko harrien modun dagoela, ba hori ezabatxot ez probetako. Hori zinde jan? Ba hori, klaro que ez ez. Ja, Patri, lagundu mesedez. Aukentzen, venga. Bale, listo. Listo, dominau. Listo, bai. Sustoa Infarto txiki batekin hemen gatuko beha martxa hontan, Bueno, Javi, esnepizka bat jauzi zaigu, ez da inbesterako. Lasai, kontrolpean daukagu, 5 minutu dituzue platerak bukatzeko neskak. Gogoratu dastatu duzuen plateraren temperatura. Hotza. Aganda hotz, es que, claro... Baina, ez. Hobeto bero eta ez igota gogor. Ai, hau ez diogu gurin, la mantequilla. Holan. Ba, claro, holan, zelan, ba. Ez dakigun on sartu palilloa. Bueno, finiko holan, tipo, guinda del pastel moduan. Holan, txak. Holan. Matxa txotxarekin hartu. Idei hori behaukida eta hartu da, eta bizko da zona, Ez que itxaron behar dugu, arrozain arte, eta gero pentsatu dana da, hemen Eta, bai. Desastre gutza, txaban. Desastrea. Minutu bat, neskak, azkenengo 60 segunduak. Minutu bat esan du, Vale. Ja. Otakot, bale? Vale. Ara, toma. 20 segundu neskak. Likido gehiago. Likido? Bai. Honi zan finten dire, holan, ba, holan.
5, 4, 3, 2, 1, denbora, utzira neskak, lan ona, hau bai. Ai, ez dugu jarri hori. Resultau da kaka bat, bestan ikusite ganera, bestak inda hori hasta lamina bat. Denbora bukatu da, eta daukagu arroz esnea, uretan sartuta, eta ez dugu karameloa jarri. Jo, super ondo dana. Laukote neskak, zorixonak, zuen proposamenak mai gainen dauz. Azteko. Baina ikusibiko da dastaketa zelan di joan, eta Jabik be ze iritzeak honen inguruen. Bueno, talde berdea. Zer dakau hemen? Ba, arroz esnea. Arroz esne bat. Bai, mahatzekin. Karameloa dago bertan, be. Bai. Non? Bai, badago hasieran egin dugu eta gero dena integratu egin dugu eta gero gure ideia zen izan, karamelotxoa be hor goian jartzea. Bueno, platerean ez dagoena, ja, badakigu, ezin da balbatu, baina oso polita geratu zaizu. Bai, eskerrik asko. Jo, bitua, eguri erreiaku karameloa, bai, auriri asmetan ez da iten bez, platerean, orduen palkaso. Neskak, bikote gorrixe, zer dinozue? Guk be arroz esne bat indugu, matxakaz, ez dugu jakin karameloa non sartu, eta... Matxak dauz karamelizaute. Hori. Bueno, bat. Bat bai, eguneko 50 nigule esakinki, ez da? Bueno, ikusiko da, desastre bat egin dozuen ala ez, baina lehen da bizi ikusan Jabin platerra eta proposamena ezagutzera ikustera, lagun. Oso erraz. Kokozko arroz esne bat, matx karamelizatuekin. Benetan. Maialen hau jakin da, koko esnea eta matx karamelizatua galdu egingo dugu. Eta arroz esnea egiteko kokozko esnea bai, baina behiana ere bai. Kena nire palo behi esnea bai, egonda ez? Hombre, zeozetako zan. Heldu da, egiazko neurketan gara isa. Beraz, Javi, mesedez, bikote berdiakin. Hasi favorez. Zorte hon. Mi esker. Karamelo hori integrautea igertzen duzu, Javi? Bilatu egin behar da. Jo, Javi, baina esan zeo zer gehiago, ez da? Ez utzi holan. Talde gorria, zorte hon. Eskerrik asko. Zelako tensiño, Javi, lagun. Duda asko, ala? Bai. Bueno, errepikatzen dabil. Ikusiot birriten probetan, txarto. Zaila, akaso? Ez da erresa, biak arroz esneak baitira, eta arroz esnea egin behartzen. Bikote berdea. Zepena, arroza gogorra dagoela. Arroz esnea bestela, oso goxoa zegoen. Salda, krema, oso goxoa dago. Eskerrik asko. Eta matxari, karamelu hori falta zaio, eta egon ala ez egon arroz esneak badaka puntu gozoa, baino ez karamelo kutsu hori. Ni posik geratu naz, Ze Jabik esaten badu gure arroz krema gozo dagoela, posik joan anaz etzera. Talde gorria, asmatu duzue karameloarekin, matxain jarri behartzegoen, baina arroz esnea egosteko teknika hori kokozko esnearekin egostea oso zaila da. Ura bota diogu, baina ura zaporerik ez dauka, eta zaporean baxuago geratu zaigu. Egi edana izan da? Bai, tolan alko dugu ikisi, gura katzetatik. Bueno, hori bai ez. Javi, erabaki sartute, zeure abendakazu, zeure emaitza, zeure iritzisa, eta neskak, gaurko talde irabazlie da, talde Gorrize, zorizonak, Julen eta Izaro, Lekitxoko, irabazleek zarie, zorizonak. Eta bere ordu. Bueno, osagaien asuntoa izan da. Bai, zapore hona zeukan. A ber, galtzen da, eta irabazten da. Bai, eta galtzen jakin behar dugu. Ze arrazoi dituzu, Javi? Bioiri zorion du nahi zaituztet, baina berezigi Izaro, dastatzaile brutala izan zara. Eskerrik asko. Zorionak, bioiri, benetan, baina kokozko arroz esne bat nahi genuen matx karamelizatuekin, eta kokozko arroz esne bat matx karamelizatuekin aurkeztu duzue.
Benetan, zorionak. Jo, azkenean eskerrak berdeak aukeratu estela niri, ze azkenean bitu paladarra nahiko ondo, ez? Bai, ikusi de. Amon Agustinari. Bai. Hombre, claro, ikusten ongo da. Bueno, zer esan? Suertea mondosku. Transmitiu dozkuz bere vibezak. Guztiek, haukin doguz. Eta horregaz lortu dugu... Eskerrak gurasoari, laguneri. Kuadriekoari. Neskak zorixonak. Eta sarixak zegoentzat, luxuzko sarixe. Alde batetik, Michelin izarduneko jatetxe baten afarixa, eta beste alde batetik, 5 izarretako hotelazo baten egon aliza, beraz. Zorixonak, neskak. Obviamente, goaz mano a mano biok batera. Hortik, ez dakit, destino polit betera. Hori, ez dakit unora. Hori, jametan ondo, da ondo lo iten. Eta zeuek etxekuak ezaztu, sari guztixen gainetik, eta lapiko guztixen azpitxik. Gozamenez, kozinatu. Eskerrik asko berre arte familia, dozegi agur. Bueno, zorixenak. Eskerrik asko.